pintxetan, hiru eta huts, eta atzo, sondikan, egon dugu ditu Anemiren, barru aldera jodu Lasarte Oriakoak, pasea ona, Alejandra Bernabe, Nerea Izagirre, jokaldi aurrera eraman nahi zuen, azkenean, hortik eta legin aldeen. Atera du Iraiak. Baloi area barrura, Aunionek buruz ukitu du, kontrola eta pasea, biak batera egin ditu, Jaimak, Sina Jensen, eta ze gola ikaragarria. Bi ukitutan, bueltarria eman, aurreko larun batean Atletiken aurka ere gola egin zuen, eta gaur, finaleko aurreko erdietzi du, zoragarria gola. Hasiera batean zirudin nahiko astindu ederra eman ziola pasea izan ordez, baina gero kontrola eta buelterdian nola bukatu duen Jansenek, ba bueno, oso interesgarria, laguntzeko prest egoten da bandetara erortzea baino, baina dudarik gabe realak ditu momentu hontan bi aurrelari oso finak eta denboraldi hontan ikusiko ditugu. Alabez ere ondo ari da eta Jansenen gola bikaina izan bada, beste horren beste esan dezakegu Karla Armengolek egin duen ari buruz. Realeko atezaina Helen Elete baloiak zutunean jo eta zuzenean barrura sartu da. Haze ezkirka da Jensen. Eta normalian gainea markari gabeko jokalariak izaten dira. Alejandra berriro ere bikain, erremate pozoitzu egin du Sina Jensenek. Sina Jensen golegileak ukitu eta Irisen gana heldu da. Bizkor Aunion, egal hori ederki txita, baina bizkarra harrapatu dion ere Izagirrek, Elba Aunion ni laguntzera hurbildu da, oso treben ere Izagirre, angelua zabaldu nahi du, azkenean pasea egitea erabaki, baloi alangara, Gabik, bigarren alegina, eta azkenean onik atera Alabez. Gainera baloi azkeneko minutuetan ondo bialtzen alde batetik bestera, golaukerak oraindik ez ditugu izan. Erne eta ze jaurtik eta egin duen. Lehenengoa. Sara Carrillo. Minartuta geratu da, berdegunean etzan da, hori kostako jokalaria. Pase neurtua, Nereak Gemagil irio honen ere, honen alegina ere, dotorea. Eta bira batean, jokaldia landu dute Natari Arroyoren jokalariek, Nerea Gemagil eta Sina Jensen artean. Nora, Biles, pasea barrutik, ederki dotore, Bilesek jaurtik eta egin, errebotean berriro itzuli zaio, eta ze gola egin duen Magi Torre. Ezkerrez, zutoinaren ondo ondotik, hiru eta batekoa erdietsi du. Erdilari donostiarrak, realak berreskuratu Biles, barrutik Nerea, pase dotorea neurtua bakarra bakarrik ipini du, Helene Biles. Larkeren aurrean, eta horrela ze dirilduko du neurketa realak, Helene Biles, garaipena biribiltzeko. Behira ze zelako mugimendua egin duen, ez? Bazekien, agian, Nerea izango zala momentu honetan taldeko bakarra horrelako pasea egin zitekena, oso ondo bukatu du. Ez erasoan, ezkeraldean Armengol, arian sartu da, jaurti, baloia zutunera, Tejada, eta orain bai, amaitu da Euskal Herriko koparen finala. Jokalari oso trafea, oso partido poera kargarri egin du, oso polita. Hortxe, anaitasunako sortunde garat eta Ibon Norbea. Tideak aluan dituela, txapela, kalde ingiri eman, eta hortxe, larraitz irudionekin